hasi dugunari buruz hitz egingo dizuegu. Zuentzat landareak beharrezkoak aldira? Bai, landareak beharrezkoak ditugu, guk oxigenoa hartzen dugulako eta karbono dioxidoa bota, eta beraiek berriz kontrako egiten dutelako. Gainera, gure lurretan ekoizten diren produktua jatea garrantzitsua dela ikasi dugu. Begira zen barrubi landare landatu ditugu. IFIN proiektua oso interesgarria izan da guretzat eta asko ikasi dugu. Galdera asko egin dizkigu ere bai gure buruari. Adibidez, badakizu etortzen da jaten dugu janaria edo urtaro bakoitzean ze fruta edo barazki egoten den. Horretarako opari bat ere jaso dugu. Fruta eta barazkiak biltzen dituen lau urtaren zapia. Proiektuan zehar asko ikasi dugu eta gainera marrubi bat landatu dugu. Egia. Natura zaindu behar da. Tailer honetan oso ondo pasa dugu eta ikasi ere. Beste taldietan esan bezala oso ugari ikasi ditugu guk ere. Adibidez badakizu zenbat jende bizi den gauzaz munduan edo zenbat janari botatzen ditugu. Munduan 8.000 milioi pertsona gauzaz bizi dira. Eta guk egunero elikatzeko balioko lukeen janaria botatzen dugu zaborretara. Zuek informazio gehiago nahi baldin baduzue jakin IFIN-eko web horrian ikusi dezakezue. Hemen behian nago. Jaten duguna handi datorren jakiteko, gelan proiektu oso poli bat egin genuen. Gure gozari osatzen duten elikagaiak mapak kokatu genituen eta beraien arteko distantzia neurtu genuen ari baten bidez. Zuen ustez zera behagoa, distantzia luzea edo motza? Ba, motza da. Gure inguruan ekoizten diren elikagaiak jaten ari garela esaten delako. Elikadura jasangarriari laguntzeko aholku batzuk ipini ditugu. Entzun duzuen bezalaxe, IFIN proiektuan parte hartu du. Proiektuaren bukaeran ekimen bat egin dugu. Naturarekin bat, sustrai berak du eskin errege. Naturarekin bat, sustrai berak du eskak. Naturarekin bat, sustrai berak du eskin errege. Naturarekin bat, sustrai berak du eskak. Guk tailer irudia egitea erabaki dugu. Hau biek ez da. Eta badakizue, bertako aian mundua buruan. Gol!